Ikusi dudanok zelako emaitzak egon dizen. Gaurkuga, ona, datzokuga, zinztu ez etxekuga, baina hori jolantxeta. Nortu, azkai merezi izan dau, eta honek San Antolinak, barrenako San Antolinak, hau ikusitza, edo zer alda pasa, edo zer alda pasa. Atzo Bermion, ikustia, semalek itxar retorzin ikustera gaur, bai Portugaletera, etorrean jente dana, oso plus importante bat izan da benetan, hemen izuntza ez, lekitxo, lekitxo ardanak egon gara ganin. Ez da gure ametza bakarrik izan, ni pentsatu dara lekitxo baten ametza, lekitxo baten izena erabiliko gula. Euskal Herri izan edo, Kantabriko zuntziar, eta ez dugu defraudako, oza, egurre mongo, eguneko egun hogeize mongo, garruko modura,